Papi. Papi, amigos. ¿Está todo bien? Kaixo. Opa. Kaixo. Kaixo. Hola. Asko zari, eh? Aupa. Pues bueno, la idea es que nos expliques el proyecto, ¿no? Y luego, bueno, ver un poquito luego la exposición, pero en principio lo más interesante es para que conozcan lo que es el tener espacio, cómo funciona el proyecto y todo eso. Vale, haré en euskera y luego una laburpen en castellano, ¿vale? O sea, un laburpen. Bai, resumen. Un resumen en castellano. Vale, bueno, hau okela da, daramatzagu hemen 8 urte. Aintzinean harategi bat zan, batik bat saltxitxak ite bien espazio bat. Eta, bueno, zabaldu genuen pixka bat, hasiera batean gure tailerra izateko intentzioarekin, baina, bueno, gero hor sortu zan como, bueno, publikoari begirako edo kanpora begirako proiektu bat baratziana, ez? Eta hemen egiten dituguna gehien bada, erakusketak hiru artistekin, pixka bat, saiatzen gara, ibilbide ezberdinetako artistak izatea, hor, generazio arteko transmisio bat emoteko. Bai emakumearen presentzia edo hori hasiera batetik izan zen gure ildotako bat, baina egixe da gero hori nahiko natural eta erraz urteten dela, emakume gehiago bazelako. Eta gero bai euskeraren, artean barnean den diskurtsibitatea, euskeraz bultzatzea, ez? Zaitik, bueno, ez da oso ohikoa euskerazko diskurtsibitatea egotea artean munduan, eta bai iruditzen jakun, gu euskalduna garen heinean, gure huebuela halako espazio bat sortzea, ez? Eta egiten duena, bueno, orain ikusiko zu espazioa nahiko berezixe da, egiten duena da 3 astetako erakusketak eta gero berbaldi bat artistekin, pixka bat azaltzeko, beraien prozesuak, lan ildoak, pixka bat, bueno, jendeai be bai, ulergarriagoa egiteko eta eztabaida sortzeko. Eta orain hasi gare bakarkako erakusketak egiten, pixka bat be bai, ja 8 urte eta gero behar dugulako beste zer atara, ez? Eta hori, orain pixka bat erakutsiko zugu, bale? Bueno, erakutsiko zugu. Y bueno, eso, ahora en castellano cuento un poco, pues eso, que abrimos hace 7 o 8 años el espacio, que antes era una carnicería que se nota bastante el montón, porque no había dinero para cambiar mucho. Normalmente nosotras aquí lo que hacemos es exposiciones con 3 artistas. Un poco nuestras líneas de trabajo siempre han sido como, la transmisión entre generaciones, por eso traemos como artistas, intentamos traer recorridos diferentes. Sí que también el tema de, bueno, desde el principio era como el tema de la visibilidad de la mujer también en el arte, pero es verdad que luego eso se hizo como bastante, que no nos hemos tenido.